Kaixo, ta ongi etorri 6. kapitulura. Sudara. Ta hontaz itzaiteko zenei gonbidatu iot? Nire munduko pertsona favoritai. Irazki! Errekin da zetakin. Kaixo, Irazki! Kaixo! Por fin, Irazki hemen dago, kriston ilusioa egitei. Ze, tardau indeu. Osa, beti iguala esateu, baina eske kosta itea hona etortzia grabatzen hastea daena, eta bereziki zen ere gonbidatuak bere bizitzaka, eta lanpetuta ontzea. Nik gauza asko ditut. Orduan, ez ditugu esango ze gauza, ze bakoitzan pribaziadetan sartzea hori, baino... Ez que gauza da beti igandetan ez ditela. Orduan, ez que igandetan ez. Igandean, Amor. bai, ja. Ez que... Emateu ez dizutela ezagutzen. Eta, bueno, seguru nago pantalla horren atzian, jendeak ja ezagutzen egula como dupla, ze galde de baldeko podcastean edo irratzaioan egon ginean, un besi, galde de baldekoan zat, kriston guztaun ginean, eta bueno, pues hemen berriz, pues repetimos dupla, no? Obvio. Txoka. Eta, bueno, hase baino lehenua, binotiz eman behar ditut zuk soberan dazkizunak, baino, zuek ez. Lehenengua, erakutzen goet, igual ez da ikusten baino, Elia ateaet, ja, gidaria naiz. Eskerrik asko. Gitaria zeratzen gonuan, kontuz. Ta makauto. Nik ez eta karneta, makauto esjuteko. Ta, bigarreko notizia da, Marmarreneko taldia gerozta serioago jartzen nahi da, ez detir ni, jartzen nahi naiz. Ta, por fin, pegatinak atea ditugu. Ta, zubazkazu sobera, no? Ez nik ez azkat. Ostras, ba, ez da ja 5. toma da 5 pegatina mandizkizutela, Ta, mesedes, pegatina baldin bakazue, eraman, arrotasunez jantzi, ta erakutzi ze marmarrean da. De hecho, arrotasuna esan detela. 6 hilabete da? 6 hilabete da Pride Month. Esan inberda, ze ez da bakarrik hilabete bat, baizik eta 365 egun dia. Ta, oie, bakoitzan bezalakoa da, eta zipakian, literal. Osa, ipuntx. Ta, bueno, esango zue, ze bakarri zu Irazki, zertaz itzen gozue baguk, Ez dakigu. Zoze preparau dezu ez, no? Kega. Nik ez. Baina, bueno, esan berra dao, Irazkikin Marmarreneko udako sasoia estrenatzetela, así que eslei! Hau ez deu ja 5.000 aldizin. Baina, horrekin zenei deu esan, pixkatu dara eta zetzen deula, no? Bai, pixkat. Pixkat, ez gapasako. Baina, ja, agur selekti, bueno, selekti ukiesuen antzat, agur uni... Nire espantzat. Ai, seguro aprobatu dula notazaz maialen, zorionak. Digo, zu bezalako balen bada notazaz. Retopelista da. Bai ez, ezin humildiana. Bai. Ta agur selekti, agur uni, ta agur beste zoze? Agur... Agur hotza. Ta kaixo berua. Bueno, indik ez. Ja, bai, gaur pixkat eguraldi txarra ditu. Baino, jake pixkat udaran sartu ganda berotasuna ital, zure edifizioa oso gertatzea, no, Irazki? Bueno, edifizioan larun bat goizetan, igande goizetan okupatu okupat etortzea, muletara mateu, pixkatola, Usted ni naizela. A ber, ez esan bazparen unbizizean, ze igual gero timbria dola jotzi zue, baina, bueno, bere edifizioak piztina daka, bueno, ja, salautozuak bakin unbizizean oain. Piztina, bueno, txarko, txikito. Bai, pozo, txarko. Txarko. Bai, no? Txarkito bat. Bainerita xalaua daka, eta, bueno, Irazki horrea muda usanetikan, ze pizkat txaketera izan zea, osaian bezala, ze zuen zinun guazea. Ni txasmendikoa. Ba ez du ematen. Gore txasmendi, no? Gore txasmendi. Ba, esan kamarai. Gore txasmendi.
Hori, piztina irekizunetik beti zure piztina jutegea, Claro. bueno, jute naiz. Beak invita guiteit, nien ez juten hemen nahi tal, oza, invitazio bat jasotzet, larun bat gauero. Kostabitzaion esatia baiet, porque hasieran, ai, nik izin naiz, que hotza, A ber, eske kantzontzioak ze, así que... esplikazio badaka. Hotzana, pentsauko zuen, udara da, ja, baina Euskal Herrian bizi gara, eta udaran maximo 25 gradu, goizeko 7 kriston hotza iteu. Ez du hotza egiten. Zuk, ez duzu hotza pasatzen. Ta bigarrengoa, zarautzosotik gero, kaltontzio batzuken eskuan pasatzea jendeak ze pentsauko. Porque ez da horregatik. Que ya me veo. Ja, jendea, eski esaka. Ondo pasa ezula, no? Hombre, ondo pasaet, baino ez... baino ez hor, oza, hortan, sino de... Ulertzen zain, no? Ez que malpensau gehiago da mundu hontan. Que bulgarrian. Bea, oza, behaiek. Ez pentsau gaizki. Literuntz. Ta egiak epizkat ja tradizioa bihurtuala gure piztinako trip hori, no? Oza, porque parranda bukatzean gu ez gade, bueno, batzutan emategu benazos de txanela, Baino, askotan... A ver, depende. Amaiakin manao txanela normalen. Zurekin... Ez que nerekin banko farra. Espliko zertan banko farra, porque nik uste tepikoa dela. Espliko. Banko farra da, malekoiko bankota jutia, farra eta gero... Normalian beti iguala izatea. Lehenengo, bigarrena. Bigarrena, de hecho, lehenengoa. Bigarren bankoa, hitzeitea, musika entzutea, olatuak behiratzea... Bizitataz reflexionatzea. Edo zer gauza. Hori da. Bai, eta basikamente nahi de borreon, que nautiko dauen kanpuan sozializatzen. Bueno, depende. Bueno, segun nola gauden, bai, horrek asko egiteu, baino, bat, gehienetan, banko farra ite dugu, askotan bai usue gurekin etortzea, gure kuadreako beste bat, eta hor txotek goizeko 6 arte hola, pixka kreperia irekitzeuen arte, eta geria, pues, krepa eskatzeu, que a todo esto advertentzi bat, zuk ze krepe eskatzezu? Nik Nutella. Karo, nik eukinula tremenda idea, txokolate blankokin hartzekoa. Eta izan itzan Zarauzko el hazme reír, porque etzekan txokolatea horre. Zioen izan. Nere uste zetien ezen jarri, beirauzien da zantzuen, pan con pan. Osa, literal, gordofobia. Osa, esate izue, etzekala txokolateik mierda horrek. Eta, karo, agonduan, disfrutando de su Nutella, etzien ez da trozo bat eman, que me acuerdo. Eta, basikamente denak deskojonatzen, eta nahi horren seguridad bat etorri zitzaiten. Txokolate blanko ez eskatzeana, eta ja ez da gehiago eskatzen, zuen kulpagatik. Así que barkamen bat. Zure kulpa. Ja, badakit. Eski zineak urtizai txokolate blanko eskatzen. Ne, iraski. Baina nahi nun innobau, bizitza honetan aldaketak. Ez? Ze ustezu ni, beti Nutellakin gauko naizela, a ber, hemendik aurra bai. Baina, eske zinun horrekin gehau, sabes? Baina hori, pixkat, esperientzi traumatiko hortatik anatea da geroa, bueno, piztina jutiak baia astuarazi zinegoera. Baina hori, pixkat posi gaude piztinan asuntuagatikan. Ez gaude posik beste gauzateatikan, piztinatikan ondartza pasako gea. Bueno. Zarauzko ondartza. Ja ez degoela ingo. Zein da Zarauzko ondartzako parteiko kerrena, zure ustez? Desiertua. Desiertua, eske da? Eski azteko, ja ez jendia. Ondarra, hautzaka, ondarka hautzaka da, ez ditzen nazka puta maten. Bai. Eski, ezin den! A ber, esan berra dao, hori en su época, ez zuela ondarra Berria jarri zuen. Bai, raron bat, hortxe gau da. Hortxe gau da, goian mentat ez da juten. Eta jutxe makoitzean dana. Arriakin bezala. Hautza. Bai, baina ez da como ondar. Nire entera bat. Nire bai, horratik anez gajuten, desierta. Ta are bai, beste arrazoi importante bategatik. Zuek desierta jota alimazazte, ja jende osoak daki, zemateko alturak asun, zemateko pisuak asun, eta eskanerko iti bereite, izu beti gora. Ta, ez, kariño, bale? Bakoitzak beriakin nahikoa daka. Ta pixkat intimida huiteu,
ondartza jutia dela momentu bat nun lasai zaudela aldezula deskonektau, eta ez egon berrezula pendientio de aiberatzeien oez. Eta desiertoan nik hori sentiu izan dut. Egia da, desiertoa jungala beti gaztio ginean. Bai, pixkat... Ondo guztiak desiertoa jute zan. Modan Moda zan, zeonian, desiertoa jutia, gero voleibola jolaztia, Eta ondo pasatzen genuen, baina bai egia dela, que oain beratze zuatza da, como, keston pereza mateu desiertuak. Se zarautz hor konzentratzea. Ta, ni por lo menos observo eta sentitzen ditzen, que igual kero inorrek etzela beratzen da, puede ser. Que igual hori nere paranoia diala, baino, ja sentzazio horrek, como que etzala oso agradablian eretzat. Eta zuretzat ematen ez. Eta gero ere bai, beste parteat ere bai, lehenoke gauza ze, leheno ontaz itzen duze guztot ematea da, dunak, como mania kasu dunai, holako oso esan dezu leheno. Bai, ez dezu esan dunan ezer? Mania ondartza jakat. Bale, mania ondartza orokorean. Nite gustatzen ondartza. Nei dunataz ez detena gustatzen da, ez dazkara dutxak. Ai, que asco. Osa, zu jute esa duneta, en plan, eta normalean parejak eta hola jutegia, no nos pasa. Baina, beitu. Baina, ez dizu ematen como, osa, bainatzea tal, salitre guztiak kasu, eta gero ez da kasu dutxai. Ezin dut. Neondartu gustatzen bakarrik bainatzeko. Literal. Modo sirenita. Atxitxarratzen, jendia zure gapoti pasatzen, ondarra botatzen, ondarra leku guztitan, dutxantzako kolak, marea iotza, ezin dizu gehiotan. Eta ez dizu ragi ematen, zaudela igual, zure toaian etzan da. Eta, karo, obviamente, krema eman dezu. Eta negabe ondarra ikutzezula. Eta ondar hori ez dala juten, ez da eserrekin, oza, ezin dut. Oza, ondartza, nahi gustatzen zait, baina azkenaldian ere esartzen mania bat ondartzai. Eta horik Tenerife neon itzala, eta Tenerifen ondartzatik ondartzeta jute ginean, baina eski konparauko zu. Oza, konparauko zu. A ver, bre. Ez da, hemen ondartza kritikatzetik, ondartza en general. Edo zein. Bueno, beak edo zein. Sobre todo, ez baldin mazka dutxak. Bai, hori egia... Ondartza ez badal dutxak. ¡Qué asco! Bakizu saldezu nin, no? Igual, negozio hona izango zan, zure edifizioan jartzea como ate bat, rollo zu hor entradak saltzen, piztina jotzeko. Porque seguro ni jendeai... Se bi entrada, porque bi pertsona sartzea. Bueno, egunero bi eta hola presio altuan, baina seguro naho, hor kamaratzean, entzuten izaztenak, aurikularretan guri entzuten dianak, igual asko gurekin identifikauta sentitzeiala, ordu, nahi balin ba ezue ondartaz jun irazkin piztina, prezio, zenbat zartzen. A ver, azteko, ez da nere piztina, azako jenen piztina da, eta si ez nire gurasoana. Bale, baina zenek erabiltzeu gehiena, zuk. Umiak da hola. Bre, baina. Bre. Negozio alde zuzukatea. Nik juten ez, inorrez da honean, bai. Hombre, gozeko zazpitan zine honga. Igual apentzau deu, hau ez zeon preparauta. Kontau. Benjun ginean, usuen eta ia. Da, goian komuna do, da usuen zan komunera pitxeite. Da, irekiz. Irekiz duratia eta tipo bat, marka. Kakainan tipo bat. Usuen, korrika eta normal dago. Que tu perar dar, porque esan dezu, hor bizi baina izan. Dago, nik tangatan titiak kanpoan, tipo bola, galtza geizne dago. Atrapadas. Normal dago. Oso nahi izan zen, ai ama, sek momentu kedon pilak iguala pentsau deula, ez lehi. Osa, puto atea irekizun da, tipo bat kakainan, ez que, bai, usio gaixua. Etorrikoa nik ustete, marmarrena, etorri berdu. Baina, hori de irekira, tipo bat kakainan aurkitzia. Goizeko zazpitan. Trauma, bale? Nire sospitxazkatzen da. Nire hoen dikan, ja, ez que gero etorri gintzen alon momentu baten, gertura gintzen, gure gana. Alo, eta gu gina, como... Tago, uretan. Baina, bueno. Bale, esan deu, piztinataz hitzein deu, ondartzataz hitzein deu. Ai, ondartzataz barkau, apunte txiki bat, baina aurten txaparrotan apuntau gea. Apuntau dia. A ber, nik urtero eukiet como gogoiek apuntatzeko, baina egia dala, enun naila kuadrilla osua fastidiau.
Osea, bueno, bai, porque larekin galdungo zuen. Baina, kontua da hola, neskan liga esate, bai, neskan liga mutiana eta mistua. Ta, behin ja mutilat bali madao taldean, o al revés, neskat bali madao taldean, dena mutiak dianean, mistuan ia sartzezu da, karo, mistuan aldueon, zarauzko talde oso potentiak, en plan, balumano, a la mierda, soaz. Bueno, danetan. Bai, eske danetan en sí. O sea, kontua da, en hona hila punto, porque danetan galdun, bueno. Baina horten esan dut, mira, chica, pues probau ite deu, TikTok guai bat grabauko, Claro, ikusi. horretik itezu esan egia. Vale, bai, pizkat horretik anitet, @Ian Ruiz bostetakin, bai. Vale. De hecho, piztirane bai ingo ditugu TikTokak, ere urten esan ditun ez da bat. Ez, TikTokak piztinan ez. Fotosesioak. Bueno, vale. Fotosesioak, que irazki. Osa, piztina jun, bainatze ginean da gero debazoan argazkiak. Daude argazkiatzuk guola, piztinako ertzean, horrela, osea, te quiero decir. Gauzatzuk ez dira kontau. Ta, zerrekin atateitu argazkiak. Erakutzi, eske hor dago eta ez enterau, seguro. Osa, Nire objeto favoritoekin. Maravilla honekin. Atea foto bat produkziokoa da kamarakoai. Gero sareetan ikusgarri. Ez du iten. Ala! Bueno, gure kuadrillan, aparte de denak kriston fomoa da kaula, que hori igual kero aldo esplikau, kriston obsesioa dakau komuniotako kamarakin. Ez dakit zuek, baina kriston fotoiak atatzea. Bueno, nik ez de komunio bain. Bueno, basure urte. Zer honin komunioa? Da hori? Sonatzezin baiet. Hombre, nik ez desinisten, baina hija. No sé, nire amak zantzen, ez zuen, bueno, neurasoak. Ez zuen komunio bat ani. Katekesi sin berat ani. Es que, también te digo, Eten una investigaldu, porque nik iten un catequesis da la salle, ya estaba de Jesús, barkau baina. A ver, oparia gaitik itea etzeka sentido, porque nire urtiak maiatzen, ja. Karo. Ta komunio zian, aste burutan nire urtia zian, orduan. Ja, que ino ezin, sala, opari igualak, baina con el vestidito o sin. Claro. Bueno, o marineros, que bakoitzak nahi duen bezala. Baina hori, zea eginan esaten, ai, que de hecho ni hor nao, como erakutzi. Qué trauma, Ostras, Ta, no, ireki, flipas. Ostras. Erakutzi. Que salaunao? Bai, no? Asako ikusikoa. Utzi komentariotan, bai. Haula gakoet. Ez dazkalki. Haula gakoet. Gehiago ikusteko, no? Claro. Cabrona. Baino, hori argazki kamaran moda hau, es un slay. Ja. Moda bastante luzia ya, no? Bai, baina, luzia bakizu zeitean, zuri txoitia, kamarako argazkiak iotzeko. Ai, que pesades. Kamarako argazkiak ez ditu iotzen inoiz. Gezurra beti jotitut. Baina, pazientzia uki, berda? Ez que, ez naten ez da ya, Amaia, que pesada. Biali kamarako fotoak, ja, biali. Inbizumak da gero. Slay, hermana! Slay. Bueno, isildu mazko, nire bai. Bai, zure bai. Baina bai, egia da, asko gustatzen dit, etxo nik hemen dakat kamara, hau nire komuniotan opari usien. A ver, komunio haino ez, txika, igual, baino, deitu. De hecho, a ver, atatzat argazki bat, atengo izut. Ai, bideoa da, etxo! Marmarrian, grabatzen ari gea, esan hola, produkziokoak, bai, hola! Hola! Ta zueke bai esan hola, bueno, eso, etxean zabeste. Ta hori, basikamente, eske behitu, eonitzen pizka replantatzen gure kapitulua, eta esaten un, eske nik uste ez deula ber gidoikano gai konkretu bat. Bueno, plantau genitun batzuk hasieran. Oandala asko, plantau genitun. Ostras, plantau genuen beste gai bat, pizkat, astu baino lehenu, Euskal Jaian preparazioa, hori pizkat oso udara da. Ja, Garoa bastante preparazioa. udara da. Osa, nahi, pila gustatzen zait Euskal Jaian eguna.
Baina Eske, aurreko... eslei euskal jaiak. Euskal Jaiak dira eslei haundiegia. Baina aurreko preparazioi, kriston eslei da. Ez da eslei. Kato, bada Osea, eslei. eske ez da eslei, eske... Bueno, eske irazki... Niretzat aste okerna da, ki horra. Konta usea. Konta zeba daike. Agobia buitea. Agobia Hombre, buitezea. porque gauzak ondo inberdia. A ber, kontua irazkik izatez ja dakala karakter oso potentia. Ta, behin ja ikuste unian, te amo, behin ja ikuste unian, kuadria osoa karua destrozatzen ba, hori ja jartzea... A ber, gauza ez da kuadria osoak ez du destrozatzen. Gauza da pertsona batzuk, dituela gauza konkretu batzuk. Pertsona horiek ja parreza Pertsona idia. batzuk, hor da ona bat. Pues, igual di txapuza ino ez. Aimar Ezenarro. Aimar Ezenarro kejatzen nahi da, baina bueno. Ez, Aimar Ezenarro lo txamate, ¿vale? Porque esaten zu, venga, y no sé qué. Nahi aparez da hori. Iteu, ¿qué más da? Iteu txapuza bat, eta gero, eske, ez da inber txapuza, porque gero danantzako da. Orduan, zen nahi zu txapuza bat eta gero gutxi duratzea, ogondoin, eta gero bintzat lasai otea, egun osua, porque bakizu ondo gongoala eta ez dela jodeuko. Eslei. Aimar ez esan eslei, porque... Nahi, zu. Baina, bai egia da, batzutan pixkat, agobia ite gehala, zehala. Baina, preparazio horiek nahi pila gustatzen zaizkit, gaina, gure lehengurteko karruan tematika zintzan. Under the Sea. Bai, Gandera como, ¿sabes? Rollo Ariel, baina Ariel gabe. oida. En plan, arraiak, nahi ataritz jarri genitun, nahi ataritz dira kuadriako beste bi Erasmusea juntzianak, eta orduan, behaien aurpegia jarri genitun arraietan, pixkat, ba, oie, behaiek nahi gurekin momentu bereze hauetan eoteko, ez? Nahiz eta ja hemen egon. Baina, nahi asko gustatzen. Ondo patxanun, Eta Hombre, nahin lehenengoa oso ondo juntan, baina ere bai esan beharra dago, ondo organizau ginala, Claro, bueno, porque nunin genuen. nire txoko garajean, no? Bale, eske, mene mateu irazkin etxerena guretxia dala. Bai, erantzuna da bai. Bai, Baina asko eskertze deu, zeolako espazioak, ba, igual guk ezin ditugu eskaini eta irazkin, bueno, adibidez. eskerrak nire amai. Bueno, bai, Porque eskerrak, eramak esan zigun, lekoa da hor, inorrek ez du erabiltzen, no seke, erabilitago. bai, egia esan mila esker, oza, favoria intzigun. Oza, ta, de hecho, pixkan multiuso ze, karrua preparau eta gero guk beste behin erabili genuen. Beste bi, Beste. inauteritako mozorroeteko. Inauteritako mozorra ikusi TikTokian. Porque ez da un bideo guai hain nori. Hor bai auke gerita mobidak. Ostras, bai. Baina, Hori porque... desesperantia izan zen. Baina, asuntua da... Ezan pegatzen. Claro, es que ir de ovejitas, ideia oso ona da, baina, claro, Ez da ideia ona, eske ezin. Osea, Eske ezin. algodoian... Ahorra. Algodoian parte hori, es que ez dakit bakaten, baina... Claro, guk algodoia jarri genuen, en plan, basura poltzetan. Baina, gero, itezen igual, Eta eroite zan. eta 5.000 erortzezian, da, karo, ez genuen airez... Eta ite batzuek erosi pontxatxuria. Porque ba, beltzetan gero beltza geukuzazten. Karo, es que, gure mozorroa zan, es que ez da ikusiko, baino, hola. Ez da ikusten. Bueno, Bueno, ezin. Ian Ruizen da kaso de bideoa TikTokian, promo merda. Baina ezin. Baina ite batzu ezin gubezela, porque... De hecho, beste kuadria teontzan zarautzen, gure berdin juntziala, Maria Riona tamen kuadria. Ah, egia. Bi aldiz erabili genuen, inauteritako ta nik casting bat iteko. Egia. Ka todo esto etziela hartu. Baina ez tokiagatik xalaua izan zan Asi, casting. hori ez nun abiligela, oza, hori Garaje osoa. dana dan garajea. En Bai. plan, kotxeak hortik ibiltzean garajea. Pasa inginan, Atzo genuen trasterotik eskaira bat, kable bat, no seke bat, soka, no seke... Claro, eske nahi, iratzesen TikToketikan iteko casting bat, ba, kolaboratzaile bezala, retuak ta hola jartze zituna. Ta, karo, banik, ba, kuadriako lehenengo irurai hartu nien, irazkirere hartu nion, eta esan, venga, ginkana moduko bat, ite deu. Hartu genuen garaje osua, que a todo esto, kaos por tres kotxeak pasatzezela, dena jaso bergenula. Ba, hainbeste esportu, ez hartzeko, pena mantzin, Baina oso ondo pasaron da, oso majoak izan Tope ziren. bideo ona da, joan berko zen un TikTokean. Ja. Iotzet,
Marmarrean, ja. I jo, nabali maso bideo hori ikusi, utzi iruzkinetan, bale? Eman like. Eman like eta suskribete. Baina bereziki eman like, tia. Ion berko zen. Tope bideona. Ja, super eskertutan nirekin kontatzeatekan ilusio asko entzin, pena atzela hartu, baina, bueno, urrengoako hemen hau, bale? Taletera beste behin bere garajia, bere piztina, dozer gauza. Baino, pixkat ondorioztatzeko, behitu hau ez genekan preparauta, baina ja, nire ustez gehiagoa zitzeiten. Ze ondo da hon, eta bereziki zure pertsonalitaten parte dalako, zure dena ustia. Zenbat aldiz utzi jazu zure ropa, zure etxia, zure piztina, oza, super pelota egitean egin. Hombre, beste behin etortzeko. Baina super eskusa balazea. Ez que normalen ez gain gauza politak esaten, baina favore pila bat indizkit irazkik, eta hori errekonozu dituen, berda. A ver, nintzitiz al kostatzen. Ze polita. Egia da, oza... Sobre todo, izalako nire etxia. Vale, baina... bueno, de hecho, kontau berra dago, behin irazki zeola full crisis en plan. Egia, ez bale mazazte konturau, irazkik eukidu super glow up bere janskeran, alo guain tope... Oza, lehen hori ondo jazte zein, baina guain como tope... La zede igual, alizulaga. Esan berra dago. Tope zikuzabara da, tope basi jazte zein, amatezu. Ez, asuntua da... Bazenekin. Ondo jazte esan, baina oain, a ber, hau itzein dakau esan zenean, ian, nahet aldaude vibra hasta De hecho, berzitorretzaren nire etxea, armaioa berriz limpieta eta. Ez que hori nenun kontau, oza, lehen guanoen dela postia bete, deitu zin esan ez, lagundu armario ordenatzen. Bueno. Zenbat ordu onginan? Arratxaldo esua. Arratxalde puñetero osua. Zenbat poltzata genitun roio etzen ituna nahi erabili? Sortzi olasean. Sortzi poltza erropaz beteta. Ta asko utzin genitun roio baspare. Baspare, ki horiek jagoten berdia porkitzit erabili baspare horiek. Ta nik bitxaketara emanitun zuriak, que asako erabiltzeit, bueno, baina ez proiekstun berua iteu. Baina borregituana bakerua, kriston pi erabilit, roio igandetako daola. Da, tope, enu nahi esan gaizki jaztezala, sino que euki genula konbertazio bat, esan esalo, nire baina inura como nire jazteko, nola esatea, como lukak ta gehiago finkatu da zehaztu, eta zuke bai. No, es que, ja, has perdutan nio, no sé. Bai, nahi genuen pixka bibra zaldau, eta bilaik tokauzetza egun, epoka berdinean. Eta, claro, nekan armaioekin, pues... Que baina igual okerra da. Koña. Baina gauzat esate izuet, oza, armario, mitiko pelitan gertatan ade irekiztezula armarioa eta dera erortzeala. Ba, lo mismo. Oza, baina gira, topondo pasa genura, de hecho, terapeutikoa izan zen. De hecho, le psikolog izan zin, hori topondo tortzeala. Apunta osa zuen. Energiak goitzeia, hori izan. Ni egia oso arronetzala arratsalde hortan zureta, ze gauza asko, gauza ez, prenda asko maite zenitunak, utzin zenitun, eta nire ustez hori zuretat oso terapeutikoa izan zen, ze urteak pasaia ja zuretat soltau berde, top arroxa bikolore du. Botain genuen, no? Botain genuen. Bueno, bota, ez mitiko ropan... Hori botatzea. Bai, bueno. Arroxa, sekan top bat arroxa... Arroz tono ezberdinetakoa bizian, bi arroz tono. Transparentia. Hori da, eta beretzako zan bere dena. Ja, eski, zaguzetzen. Bere dena zan. Baina esan berda, mantxasekala. Bai, ja pixkat jodiuta zeon. Txupituan mantxasekan. Plata plomo, zehazki. Ta, hainbeste maite zenun, baino, oza, hainbeste maite zenun da, kostau mintzaizun botatzia, baino, terapeutiko izan zen zuretzat, da, como, goatzen nahiz esan izula, irazki, bota. Oza, ez... Eski, janik dana nahizun bota, bale? Dana. Ez nahi dana bota. Hau bota. Dani, hau ta ya nola. Bota, poltara. Ez, bota. Bai. Poltara. Baino, esaten hon, utzi zazu. Atatzen hon goza taian. Hau ondo da, noian taian. Ez. Bueno. Ez nahi izan hori. Ez nahi izan, que puto feo. Vale, en una... Errespetuz. Ondo da,
bueltan y... Mitiko nahi nota huite zait gezurra zatatzen da, orduan en plan de, bueno, a ver, ondo dago, baina bota ingo nun. Zapintzen gaxi jazten ditzen. Ez que guain denak, guain jeita eroriko zait. Ondo jazteza, baina beak eskatu zindan nik, orduan jarrentzan rollo, Risto Mejide, esanun, o bai o ez, nahi dudak ez. Ta esan nion, top arroz horrekin, lehenengoa korru zaitena, ta top arroz horrekin esanun, bota, zemanekin bihotzean hortzekala topa, esan nion, bota da. Guatzen bota entzera esanun, bota ondo. Tope epikoa daiten, eta kiston mierda izan za, porque bakarrik nahi joditzeko esan egiten. A ber, baino egia da, que ondo pasa benula. Nik ondo pasanun, zuri, ez sufriera este, baino bai esaten, como, utzi hau, zuri izan etapa izan da. Oso ordenauta gauzala. Joder. Eta danak kajetan izenakin eta hola. Y de hecho, ateatka jaudarakoa, Ta ondo eta dago. neguko gauza sartu ditut. Kabite zaizu? Ez. Ez que hasako gauzaz, a ber, txaketorroiak da hola. Osa, berezkun berde. Bai. Tope, baino, esan berra dago, olako gauzak lagunak initia oso ona dala. Bai. Terapeutikoa. Errexua da, porque ezkenean, zu laguna ez da gain, nola esatea? Attach. Claro, porque ez da zure lagunen erropa zuria da. Orduan, ez daka sentimendu ikan zure erropakiko. Hoi da. Kriston kasetaritza. Baino, egia da, importantia dela. En plan, binkulo hoietaz, separatzia. Binkulo hoiek de erropana. Baina erropa erabere bazu zure bizitzako momentu askotan, batzutan esan behar da, para, stop, gelditu, ta bota, ta utzi eganiten. Zagorrontzi da, baina utzi eganiten. Ta bueno, nik uste gehi egitzein deula, igual parte dozin berkoa, o bigarrengo denboraldiana dezu etorri berriz. O lehenengoan, no? O lehenengoan beste behin, bai egia da. Obvio. Baino, lehenoko eskuzabaltasun horrekin jarraitzeko, eta bukatzeko esan, eskerrak eman, zure espazioak usteagatik, eta bereziki... Nire guraso eman eskerrak. Eskerrik asko, oza, bihotzez, ze gauza askotako balio izan digu, bai piztina, eta bai... Nire txia. Zure txia, bai, porque eston farrako taitugu gozaian bezala, a la mínima zure gurasoa juteziala, hortxe botatzen genuen. Ta hori, bakarrikan esan, eskerrik asko, eta que espero gehiotan ustia, gauzak, no? Bai, piztina, eta bai dena, Utziko jazu, no? Bai. Mi esker amortz. Nik egia zan, favoria bueltatzeko, gonbidatu indiot, marmarrenea, ta kotxean ekarri jot, gaur. Ondo ekarrezun, no? Ondo. Nere amazu baino urduri jozeo, baina bai. Baina ondo, ez? Disfrutona. Ba, bueno, honekin itxiko dugu gure kapitulo politia hau. Ez dakit norbait, bai, pena mateit. Zemat goaz? Ostras, 30 minutu. Zaparrotan jungo jolastea, eta partido denetan irazki ongoa, bere leopardoko outfitakin. Lehengurtian bezala, que eramantzula... Bastante txarra entzun, espero aurten ez ez. Espero ez ez. Bestela ridikulo emerko terriro. Pontxo bat eramantzun, eta ezintzuen eraman pontxo transparente bat ez koloretazkoa, oza, sino leopardo animal printekoa ekarrizun. Nera matxona. Eta debora bintzun, beste behin. Obvio. Baina, hortze egon goizeko bertantzekaen partida. Kiba, goizien nintzen jun. Jo, ba, zuri ondo guztera initzan. Zuri ondo guztera initzan. Eguerdian. Bueno. Baina hortzen jan. Claro. Euripean. Claro. Euritan dantzan. Claro. Digo. Ta, espero, nik igual dei bat ingoet, norbaitek nahi bale maiguola bere tertulietako, behaien irratzaio gehiotako, nik uste dupla oso graziosoa gehala. Onena, de hecho. Ta, que aldizkizo egula gauza askotaz itzein, da iritzi oso interesanteak eman, ze gugea, ez dago ez esplikazio ikan, bale? Ta, nebale mazo tutorial bat, armario bat nola ordenatu da, erropataz nola gestionatu, balen bakazu erropa bat ja asko maitesuna, baina ja oso gaztauta da hona eta ezin dezula baztertu erropa hori, guri deitu da lagunduko izugu. Prozesua da, ateako zea hortikan, bai. Así que, nik uste hemen utziko deula. Nik ikasetan ez. Bai. Ue, animada, ella!
Nik nahi izan, nahiz eta zure fizikoa, nahiz eta edo zer gauza, jantzi naizuna. Jantzi naizuna porque igual du. Benetan esaten dizut. Igual du. 5 urte eta gero, ni porfin atraitzen naiz. Nahetena jartzea. Oain benetan, lehenu esain beste. Pero no, fake it till you make it, no? Eta horren ingunari bai, jun ondartzen nahi baizu. Juna esuen tokira. Ignorauta nahi, jarri bikini hori jarri nahizuna. Oin, o pelotetan nahi bali mazu berdin duna, zuna edozein tokitan sibarta, desierto, dunak. Pelotetan naiz, porque... Bueno, pelotetan zona nudistan. Zona nudistan bai, bestela ez. Baina, que guk hau esate dula sosegatikan gure, inseguriadak okitugulako da, gure pasauan... Tabaskau hori inevitablea da, eta urtiak aurrera junara banaizta guko hain deko esan oparrein, pasaitugu momentu txarrak, baina jende hona balen bakauz inguruan, eta erlazio sanuak mantentza balen baituzu zure bizitan, aurrera jarraituko zugu bezala, ze gu bezalako pertsonak adorableak gea. Eta gure kuadria eta gure lagundenak eta gure inguruko denak asko lagundu dugu egotan. Lehenkoan nahi, Faran esan zien, en plan, adibidez, nire izan naiz pertsona gorda bat, no? Eta esan zien, eske, nire lagun bat beti gorda izan da, eta gero ikusten zure inguruan, no seke, tope konfiantzakin o lo que sea. Dani, eske nire inguruan beti naiz, seguru. Safe place, bai. Nire inguruan nire inguruko inorrek ez dinor ez txarra esan. Eta hola izan berko son. Eta horrek asako ditu. Eta de hecho, hola izan berko son. Osa, normaltasun ezen eman non gorputz denak onartuta daude, eta ez berau gaizki batei ez dakalako gorputz normatibo bat, o ezberdin jaztealako. Eta interneten komentario mierdaik dedikatzean akitea, osea, betez, geau. Literal, geau. Latxe puta bat ezue, osea, geau. Porque bazpar ere bai anonimoak zehazte, ez dezu izen da bizena jartzen. Orduan, hola jarraitu berbali mazuek, guk por lo menos gure jende honakin inguratzen jarraituko deu, maitasunez eta harmoniaz eta zoriontasunez, eta zuen gozea amargauta. Así que, honekin gehau, ze garrantzitsua da, eta irazki mi esker gauzak esateatikan, ze jende askontzat ereduzea. Ai, bueno. Benetan. Zeri jo. Así que mi esker zuri. Eta mi esker zuei, nik uste gaurko kapitulak ez don interesantea eta dala. Eta gaina mezu oso potente batekin bukau deula. Eta mesez euki kontuan mezu hau, ze garrantzitsua da. Así que izan nazuen bezalakoak, eta zazten bezala zaztela maitatu zuen buruak. Eta musu bat nire amai, nire eredua modan adibiz nire amada. Musu bat. Mua! Eskerrik asko! Slay! Merezu txalo bat.